Honien, azkenengoz egon ginenean zailan despeditu ginen, eta gaur Arrasatera etortzeko elkartu gara, astebete pasa da, eta ez dakit nola igaro dituzun egun hauek? Astebete pasa da, eta badirudi 4 urte pasatu direla, ez? Niretzako nire txapelketa neurri baten amaitu da, eta burua beste leku baten daukat, beste lehentasun batzutara itzuli naiz eta beste gauza batzutara, ez? Orduan ez diot buelta gehiegi eman, zailakoari, aurten nahi nuen zerbait egin, berezia, edo erakutzi bestakit lanketa baten emaitzak edo zerbait, eta ez da ateratzen ez denean, ez dago bueltarik, ez? Onartu egin behar da, eta aurrera egin behar da, baina egia da, harritzen hau batzutan onerako, nire buruak daukan gaitasunak, gauzak asumitu eta aurrera egiteko, ez? Astebete baino ez, aste 2 ez dira pasatu zailakoa gertatu zenetik, eta benetan batzutan sentsazioa daukat oso aspaldiko gauza bat izan zen orduan, lasaitasunez, eta orain txapelketa beste modu batera disfrutatzeko aukera daukat, zuek entzutera joan, presio gabe, pentsatu gabe hurrengoan naiz, edo noiz tokatuko zait, edo, eta lasaitasun osoz. Beharra da aurretik ere igual beste batzutan baino lasaiago joan zinelako edo? Ez dakit, nik uste dut txapelketa aurreratzen denean edo aurreko urtuko abenduan bertsolari gehienok edo nik behintzat egiten dugula gure buruarekin hitzarmen bat, ezta? Eta da, aurten, irailean, nire lehentasun bakarra txapelketa izango da. Eta normalean oso zaila da, gero iraila heltzen denean hori horrela izatea, azkenean, gu bertsolaria gara, baina ni ez naiz bertsotatik bakarrik bizit, orduan gure bizitzetan beste elementu asko korapilatzen dira. Baina gainera gehitzen badiogu, azkenengo 4 urteetan, Josu Goikok esaten duen moduan, Madrilera joatea okurritu zitzaidanetik, niretzat nahiko komplikatua izan da txapelketan aterrizatzea. Nahiko komplikatua izan delako nire bizitzan ordena bat mantentzea, lasaitasuna mantentzea, eta orduan hori gero txapelketan areta zailagoa da, ez? Txapelketa bada 3 hilabetetan bizkarrean daramagun motxila bat. Nik ez dut sinesten bertsolariak txapelketak irauten duen denboran joaten direnik tabernara eta ez da ezer gertatzen, orain bakarrik ari naiz egunkaria irakurtzen, ez? Gure buruak badarama pixu bat eta hori txapelketa da, ez? Orduan, egia da, niretzako azkenengo 4 urteetatik txapelketa lasaiagoa zen, berez, aukera gehiago nuen hobeto kantatzeko, eta kasualitatez ez da atera, ez? Batzutan bizitzan, gauza logikoak ilogiko bihurtzen dira, edo berez errazak ematen duten gauzak dira gehien komplikatzen direnak. Nik uste, eta zuk ere igarriko zen nuen, egin zenituen gauza batzuk saioan jenteak asko eskertu zituela, beti izaten zara saio guztietan txalotuenetakoa, jendeak erantzuten dizu, zuk hori igarriko zenuen, ez? Naiz eta igual zure saioarekin ez geratu bera bat gustora? Azkenean, 38 urte bete ditut nik, 16 bat urterekin hasiko ginen plazetan bertzotan, ez oraingo beste, baina plazetan bai, eta txapelketan publikoan ikusten duzun entzuleetako askok, heltzen ikusi zaitu, hasten ikusi zaitu, zure beldurrak transmititu dizkiozu, zure pozak, zure lorpenak, zure frustrazioak, eta gero hori txapelketan egia da publikoak bueltan transmititzen dizula maitasun hori, ez. Baina hori nik uste dut ez dela nirekin bakarrik gertatzen, nik ikusten zaitut zu eta zuk ere igarriko zenuen, ez, duela 4 urte Oioneko kanporaketa hartan, publikoak krak egin zuen, konturatu zenean Miren Amuriza ez duela aurrera, ez. Eta hor badago, ez dakit den maitasuna, konplizitatea, empatia, baina hor badago zerbait publikoak erakutzen nahi izaten duena bertsoetatik aparte. Bai, nik egia esan, justo baitu, Oioneko saioa nahiko ezabatuta daukat, ez dakizu daukasun ohiturari, baina nik ondo egiten dudanean ere ez zait gustatzen gero bideoak eta ikustea, eta ondo egiten ez dudanean gutxiago arrezkero ez dut entzunez, orduko bertso bat, ikusi ezer, baina egia da, ederra dela sentitzea bakardade horren barruan, ze gero egia dena da bakarrik gaudela eta norberak atera behar du bere burua hortik,
hor dagoela publikoa, ez? Eta nik uste sailako saioan guretzako bentaja bat izan zela, oso saio bizkaitarra izan zela, bai leku aldetik eta bai bertsolari aldetik, ez? Egunean bertan ere komentatu genuen, entzule gehienak hurbilekoak ziren, ezagunak zitzaizkigun. Bai, eta hor publikoan egon zen jende batentzat, eta izenak esan ditzakegu, azken urteetan zu pasatu zara Xabier Nalaba izatetik Miren izatera, eta hori publikoak txalotzen du, eta zure garapen hori ikusten dute, eta orduan nik uste dut txalotzen digutena ez dela bakarrik egun batean egiten duguna, ez? Eta hori gauza ederra da, hunkigarria da, eta beste batzutan pisua ere bada, ez? Badakizu saioa hasi baino lehen batzuk zerbait espero dutela, ez? Basu zarelako, edo ja ez zarelako zinena, hasi egin zarelako, edo ja enbeita edo amuriza izateari utzi diozulako eta nortasuna garatu duzulako, eta azkenean beti espero dute zerbait, ez? Eta pisua, horrek pisu bat badauka, baina niretzako gehienetan hunkigarria da eta pozgarria da, ez? Azkenean entzulerik espalego alperrik ibiliko ginatekegu kantuan, ez dauka inunko zentzurik, ez? Orduan, nik uste dut evoluzio hori eurekin egin dugula, ez? Zulen Xabier Nalaba zinen, eta orain ja ez. Bai, egia esan, zuri ere gertatuko zaizu, ez? Norbera barrutik ez da izaten igualain kontziente egin duen ibilbideaz edo egin duen aldaketez. Nik Xabier Nalaba izaten jarraitzen dut, baina neure ahotsarekin, ez da? Nik hau ere gerora egindako irakurketa bada, baina bertsotan hasi nintzenean eta batez ere 15-16 urtekin lehenengo saioetan askotan deitzen ziguten bioi batera joateko, espektakulotxo bat zalako ikustea aita alabak eta gainera askotan aita abade izan zen herrietan, eta orduan ni atera nintzen bertsotan aitaren komila artean komplementu bezala edo ni banekien zein zen bere diskursoa, bere personaia, eta horren arabera zein izan behar zen nirea. Eta nik egokitu nuen nire umorea, nire dena, horretara, eta egia da gauza batzutan lagundu egin zidala asko, eta beste gauza batzutan mugatu egingo ninduela behar bada. Eta alde horretatik, pentsatzen dut hori esan nahiko zenuela, orain Miren naiz, neure pertsonaje bat edo garatu dudalako, eta ez inorekikoa, baizik eta nik neurea, ez? Pentsatzen dut zuri ere, bertsotatik aparte, beste esparru batzuetan ere ezaguna zarenez, zure pertsonaia horren aurpegi desberdinak bateratzea batzuetan zaila egingo zitzaizula, ez? Bai, nik esaten duzuna egia da, ez? Aitaren ondotik zelan, aitaren itzaletik zelan argitan zauden, baina esan nahi nuena ere bada beste neurri baten batzutan eta pertsonaietaz ari garela, gutaz ere ikitzen ditugun pertsonaietaz batzutan bihurtzen zara publikoak ikusten duen hori, ez? Eta niretzat hori apurtzea izan da askotan erronka, ez? Ez dakit, publiko edo nire bizitza publikoa, zehozelan deitzearen, inglesentzat eta bizitza publikoa nahiko hori da nahiko konotazio txarreko gauza da emakumeetan, baina esan dezagun nire bizitza publikoa bertzotan hasi zen, edo bintzan di plazara bertzotan atera nintzen, orduan enbeita nintzen, eta familia euskaldun tradizional politikoki oso identifikatutako baten parte nintzen, ez? Orduan, bertzotan nire ez dakit, nire alegina izan da hori apurtzea, ni izatea, eta bintzat lortzea publikoak ikusten duena ez izatea bakarrik hori, ez? Zuk esaten duzuna egia da, nik ezin diot utzi Valentinen Beitaren iloba izateari edo Jonen Beitaren loba izateari. Hori hor dago eta arbola zuaitz genealogikoa hor dago. Baina bintzat zu publikoak nola ikusten zaituen aldatzea. Eta gero egia da, nire inguruan neuk ere askotan alimentatu dudan estereotipo hori izan nahiko pertsona lotzagabearena edo lasaiarena, freskoarena esango dugu. Baina, klaro, politikara salto egiten duzunean, nire kasuan, beste bizitza publikoaren beste esparru baten sartze zara, eta hor, zuk
seriotasuna erakutsi behar duzu. Zu ezin zara politikara joan, esango dugu politikaren leku esponentenetariko batera eta ibili jijijojo, zuke seriotasun bat erakutsi behar duzu, eskuetan manejatzen duzun materiala oso serioa da, irakurtzeko oso zaila eta ulertzeko dino zailagoa, eta horren inguruan diskurtso bat eraiki behar duzu, ez? Eta bat-batekotasunak ez du balio. Orduan hor nik uste dut eraiki dela, edo jendeak ikusi duela, espero ez zuen honintzaren beste aurpegi bat. Bat da honintza gaztelania oso ondo daki, bi arrazoitzen du gauza serioetan, eta ukabilarekin maila jo behar duenean jotzen du. Karakterra dauka. Eta orduan, gero hor, batzutan konturatzen naiz badagoela hor hibrido bat egin dela, ez? Leku batzutara zoazenean eskatzen dizute ez dakit zer, eta badakizu ez duzula egin, nien naiz hasiko bertso afari batean ez dakitzelako gai serioen inguruko hausnarketak egiten, baina ez naiz hasiko ere beste kontestu batzutan tabernan kantatuko nukeena kantatzen, ez? Eta hor, pertsonaiak eta estereotipoak nahazten dira. Baina, azkenean, bizitza publikoak hori dauka, ez? Jendeak inoiz ez daki zuri buruz 100%, baina plazan zenbat eta denbora gehiago egin, zuri buruz eraikitzen duten irudia, gero eta handiagoa da, gero eta gehiago balekite bezala, ez? Eta zu kontrako, beti zoaz kontrako norabidean. Osa, beti daukazu impresioa, jendea gero eta gutxiago ezagutzen zaituela. Ez dakik gertatuko zitzaizun zuri beste plaza baten ere biok parte hartu izan dugulako berrian, oraintzuk astean behin egiten duzu, baina egin zenuen garai baten egunero ere nik egiten dudan bezala. Eta ez dakit inoiz gertatu zaizun, zen niri pasatu izan zaitez, igual zuk gaur idazten duzu gaurkoa, eta gainera emailez bialtzen duzu persona bati, hemen doa, eta nigandik zuana, eta badirudi berari bidaltzen ari zarela, eta gero hasten zara pixkanaka konturatzen noraino iritsi den hori, eta era berean denbora garrenera konturatzen zara, behar bada, hilabetean zehar kontatu dituzun gauza bat baino gehiago, zuk uste baino tonu pertsonalagoan, edo behar bada igual, banan ikusita pieza solteak diruditenak dena batea irakurri, eta esaten duzu, hemen ari naiz nire burua, ez? Erretratatzen eta biluzten, ez dakit, niri igual, ez, batzutan segun ze gai den momentuan ere konturatzen zara, ez, zenbateraino ari zaren zeuretik ematen, zenbateraino, ez, niri gertatu izan zait, hori, denbora garranera, pentsatzea, nire bizitza kontatu diote jendeari, eta behar bada gero ez da, ez norberak uste duen bezain beste, eta baina ez dakit. Nik uste dut, azkenean gurea bezalako herri baten, Euskal Herrian, ez dela hain merkea iritzia ematea. Eta egunero ematea oraindik eta garestiagoa dela, ez? Alde batetik, bai jende askok eskertuko dizu irakurriko zaitu, baina beste alde batetik, egunero, zure kasuan, egunero iritzi bat idatzi behar izatea, zezu bezara ari notizia kontatzen, hori beste histori bada. Zure iritzia, zure reflexioak plazaratzen ari zen orduan, beti egongo da norbait, pentsatzen duena esarela guzti. Berak pentsatzen zuelako egun horretan, ez dakiz zeri buruz idatzi behar duzula, urte hurrena delako, gertatu delako, edo batek daki. Beste batzu irudituko zaie, beti ari zarela gauza berdinekin sartzen. Beste batzuentzat, biluziegi egongo zara, beste batzuentzat, eta gure herrian gertatzen diren gauzak ikusita, eta ni gogoratzen naiz, nik egunero idazten nuenean, justo etaren armak ustea, eta izan ziren orduan, ez da hain merkea, eta aldi berean pentsatzen dut idazten hasi nintzenean egunero berrian ez, baina orain bai pentsatzen dut eta konstiente naiz, eta Madriletik pasatzeak hori erakutsi dit, zure iritzia ematea askotan garestia dela, edo arriskutsua dela, edo erakusten duela ausardia bat badaukala bere iritzia zentzurari gabe ematen duenak ez. Ez dakit, igual beste batzuentzat hau dena izango da, fantasmada bat, baina nik uste dut ausarta izan behar dela, eta gure herrian, oraindik eta pixka bat ausartagoa. Bai, egia esan nire hasieran horrek txokatu ninduen, ez? Esan, ni sare sozialetan eta ibiltzekoa enaiz izan, eta zuk esan duzu, ez? Bertxotan
ikusten duzu nori ari zatzaizkion, batzuk ezagutzen dituzu, besteak ez, baina behintzat badakizu nori ari zaren, ez? Eta terreno honetan ostera, zuk idazten duzu, denek dakite zu nor zaren, zuk ez dakizu asko nortu diren, eta edozer esan diezazukete, ez? Ez dakit, niri, bueno, inoiz edo behin gertatu izan zaite hori, eta, bueno, balio izaten du konturatzeko benetan zeinen erdian eta zeinen biluzik gauden askotan, ez? Zeinen zaurgarriak garen onerako eta ez hain onerako, ez dakite ausardia den hitza edo eskarmentua edo baina eskarmentua azkenean gero zilegitasun kontu ere izango da, ez? Batzuk esango dute honek ez dauka eskarmentu nahikoa honetaz idazteko edo nor da hau esateko, ez? Edo holakoak egongo dira, baina azkenean nik gaur egun nire buruari onartzen diot zilegitasun hori, ez da? Nosagazu irratian hitz egiteko edo egunkarian idazteko, ni naz onintza eta ni naiz lan hau egite eskatu diotena. Sentitzen dut, pentsatzen bazenuen beste norbaiti eskaini behar diotela, ez? Baina bai batzutan eta batez ere emakumeok publikora saldu egiten dugunean zilegitasun eztabaida horiek ditugu gure barruan eta orduan hain biluzik egoteak eta jendeak hainbeste hainbeste iritzi eman alizateak eta zuk esan duzun hainbeste kuestionatu alizateak batzutan min egiten du, orduan zaurgarriak izango gara, ni oraindik mintzen naiz batzutan, eta haserretzen naiz, eta esaten dut, ala mierda, berriro ez dut idatziko, berriro ez naiz plazara joango, ez naiz irratira joango, irauten dit ordu bi, baina bai momentu batzutan, bai sentsazio horiek oraindik ere izaten ditut, oraindik mintzen naiz, haserretzen naiz, eta ez dudalako onartzen inork eztabaidatzea, baina tono batzuk aizue, ez. Uste dut gauzak esateko moduak daudela, desadostasunak erakusteko moduak daudela, baina jende batek hitz egiten dizu eskubidea izango balu bezala kuestionatzeko zu adibidez, edo ni, berrian idazten egotea. Ez parkatu hau ez da kuestionablea. Nahi baduzu, zalantzan jarri, esan dudana, atera dudala mangatik eta urrutire joan naizela. Baina gauza batzuk, eztabaidatik kanpo geldituko dira beti, eta nik batzutan esaten dut, zerbait ikasi dut, ez? Ze politikan egin ditudan 4 urteetan batez ere ikasi dut hori, ez? Zure buruaren zilegitasuna, alduntzearena, beti ez dena ainerreza, baina horretarako ondo etorri zaitez. Azkenean oianera zoazenean eta bakarrik zaudenean oianean bizi iraupenerako tresnak asmatu behar dituzu. Ausardiarekin lotuta, batzutan bitxia da, ez? Lagun artean, zein hurbileko jendearekin, nola, ez? Norberak bere buruari ematea hainbeste kostatzen zaiona, ze abila garen beste batzuei ematen eta eskaintzen eta inkluso exigitzen batzutan, ez? Pixkat berriro bertxotara itzulita, nik adibidez bertso eskolan ikusten dut, ez? Txiki-txikitxonetatik hasi eta helduetaraino ze pausu, ez? Ze aldaketa dagoen hor, badaude umeak berez, 7-8 urterekin inungo lotzabarik esango disutenak euren iritzia, eta lotza gehiagorekin edo gutxiagorekin, nik esango nuke gutxiagorekin ere kantatzen dutenak, kasuentan bertzotan jende aurre irtetzen direnak, eta gero ez, heltzen da horre adin bat, DBH-en, institutua, batez ere neskei, nola kostatzen zaien, ez, berriro itzultzea, eta batzuk inkluso atzera pausu bat ematen duten, ez? Ez dakite zuke zeure kasuan nola bizi izan zenuen hori? Nik ez dakit zure evoluzioa zein izango zen garapena, zuek izango dugu beste belaunaldi bat zaretela eta neska gehiago ere bazineten eskolarteko txapelketetan eta baina nik batzutan atzera begiratzen dudanean nire buruari esaten diot ez dela posible bizi irautea. Ezin dut ulertu
bizi izan ditudan zenbait gauza hilaban jartzen ditudanean, ez dakit nola ez dudan korrika alde egin. Eta horrek alde batetik esaten dut, ze felizidade eta inkonsientzia eduki dudan nire bizitzako momentu askotan, baina beste alde batetik zenbat gauza aguantatzeko kapaz izan naizen, egon nahi izan dudan lekuan egotearren. Seguramente, filosofatzen hasita, egon nahi nuela ere konsiente izan gabe. Eta nik gunezka gitxi ginen, gutxi horietatik usten joan ziren, bertsolaritza, plaza, eskolarteko txapelketa, dena delakoa, usten, modu batera edo bestera, eta behiratzen dut atzerat esaten dut. Baina normalena egin zuten. Ze hor, badago eten bat. Zuk dituzunean zure konpleju denak, zure zailtasun denak bizitzan izan nahi duzuna izateko. Gainera, agertoki batera igon beharra, ze emakume batentzat ingenielua izatea zaila izango da. Baina egin behar duzuna unibertsitatera joan ez dakiz gizonekin. Ni kasetaritzan hasi nintzenean behintzat. Baina bertsolaritzan da, agertokira igo eta kantatu egin behar duzu. Eta niretzat, orain aztenaz begirat esaten dut, anintza. Zuk egin behar zenuena korrika hasi. Eta ulerte zeina da nola ezinen hasi. Eta orain pozik nago. Eta ikusten dut zuen belaunaldiko eskolarteko saioetan zenbat neska zineten, eta niretzat neurri baten unkigarria zen. Eta orain ikusten ditut 17 urte dituzten neskak, ze soltura daukaten gai batzuei buruz kantatzeko, eta esaten dut, orain ja bai ez noala korrika inora, ez? Egon nahi dut, hemen aldatuko dena ikusteko. Baina bestela, nik nire buruari inoiz ezingo diot azaldu zergaiti jarraitu duen. Ze, pista guztiak ziren, egin ospa hemendik. Egin ospa hemendik. Bueno, behar da, ekiko zenuen inguruan jende ederra ere bai, ez? Esan nahi dute... Bai. Ez, osea, beste aldera, ez? Nik uste guk gure belaunaldian gauza batzuk eduki ditugula zuek baino errezago, beste batzuk berdin. Edo txarrago. Tamales. Baina, bueno, gurea igual gehiago izan da, bertso eskolen belaunaldia, bertso udalekuen belaunaldia, eta nik uste orain atzetik datozenak are gehiago direla hori, ez? Taldetasun hori, lehen behar bada bakoitzak bere inguruko taldetxoarekin egiten zuena, eta ez dakit zure kasuan, tokatzen baldin bazitzaizune konplizeren bat inguruan, izan neska zein mutila ondo, baina tokatzen bazitzaizun zurekin zerikusirik ez eukaten dozin erdi batzuekin, aietxekin ibili behar gaur egungoak, eta jo, nik uste hori dela ederra, ez? Oraintxe Euskal Herriko txapelketako saioetan, badabil hor gazte kuadrilla bat, bertsodalekoetan ezagutu dena, Euskal Herriko punta batekoa, ez, bakoitza, eta ikusten dituzu elkartuta, bertsoaren bueltan, planak egiten, astero, nik ikusten ditut, ez, nire bertso eskolako ikasleak direnak, eskolan, eurek, bakoitza bere gelan, bere gelako, frikia esan, baina, bueno, ez, bertso eskola doana. Lake ba, abertzo. Dira, ez? Euren gelan. Eta, ez, barre egiten diete, zenba bider, ez? Eskolan, azkenengo egunean bertso saioa daukatela, ez dakiz zer, prestatu munduko aleginik handienarekin, eta, ez, euren lagunak direnek nola gutxi ezten dituzten. Eta gero ikustea, ze taldetasun sortzen den beraien artean, ze konplizidade, eta horrela egiten dutela hori ederra da, eta landu beharrekoa, eta hor dago bertsolaritzaren aberastasuna, eta ez dakit, nire kasuan, zuk esan duzu ez, momentu batzuetan pentsatu zenuela banoa hemendik, nik uste dut denok ez, nik beste arrazoi batzuengatik, baina, bueno, eta neurri handi batean txapelketagatik behitu zer den, ez? Baina zalantzan jarri izan dudanean, jo, zertan ari naiz ni hemen bertsotan, beti pentsatzen nuen, astero bertso eskolara joan, umengana joan, desaten nuen, hau da, honetan sinesten dut, hau ere bada bertsolaritza, ez? Bai. Hau ez da telebistan agertzen, hau ez da, baina hau da, eta hau ere, ez, herrigintzako parte bat da. Bai, baina hor dago, nik uste zerekin lotzen duzun bertsolaritza ez da. Ze,
zuk bertsolaritza lotzen baduzu bertso udalekuekin edo Miren Amurizarekin. Umea zarenean, 11 urte dituzunean bertsolaritza gauza zoragarri bat da. Baina, pentsatu behar dugu, orain dela 30 urte, nik 8 urte nituenean, bertsolaritza zen Jonen Beita, Jon Lopategi, Xabier Amuriza, Sebastian Lizazio egongo zen, eta ez txarrak zirelako edo persona gaiztoak zirelako, baina gure errealitatetik, eta gero nerabezaroan berdin, gure errealitatetik oso urrun zegoen eredua zen. Gizon zarrak ziren, kantatzen zuten oso altu gutako askorentzat ez ezagunak ziren gaiei buruz, zeni baserrian bizi izan naiz, baserrian jaio nintzen, baina kaletar batentzat bertzotan askotan erabili diren baserri inguruko gaiak, pentsatu zer izango ziren ez orduan. Hor adibidez guretzako, gure kasuan, Bizkaian, Igor eta Unai finalera heltzea, 16 eta 15 urterekin Bizkaiko finalera heltzea, guretzat, nik guretzat esaten dut, eta igual niretzat esan behar nuke, baina guretzat izan zen zerbaiten seinale, ez? Zerbait aldatuko denaren seinale. Ze haien gandik gugana 4-5 urteko aldea zegoen. Haien gandik besteetara 20 urteko aldea zegoen. Edo gehiago. Orduan, hor ikusi izan zerbait aldatuko dela, baina aldaketa guztiak etortzen dira astiro, ez? Eta nik uste dut klabea dela, eta orain bertso udalekoak eta ikusten ditudanean, klabea da zuk zerekin lotzen duzun bertsolaritza edo norekin, ez? Eta, klaro, guk lotzen genuen gizon handi horiekin. Eta gure umetasunean, gure nerabetasunean, nahiko arrotza zen beraien mundua gure mundutik. Eta reprotxe gabe, nik ez diot eskatuko Jon Lopategiri ez dakiz zeri buruz aldatzeko kantatzeko duela 30 urte. Hori zen zegoen gizartea eta hori zen beraiek ordezkatzen zutena, ez? Baina horrek, nik uste dut horrek markatzen duela. Eta asko markatzen duela. Guri Jon Lopategik 14-15 urterekin eta munduko intentziorik onenarekin, kantatzen ateratzen gintuenean talde txikietan, esaten zigun, paparra atara eta altu kanteu. Eta hori izango zen, berari esan ziotena bertzotan hasi zenean. Ja, klaro, guretzat hori zen, paparra atara, nik panikoa nion paparra ateratzeari, de hecho, 4 taila handiagoko erropak ibiltzen genituen, paparra ez nabaritzearen, 15 urterekin, orduan, haien munduaren eta gure munduaren artean distantzi bat zegoen, ez? Eta gaur egun igual distantzi horiek, bertso udalekuekin eta eskolarteko txapelketan egin diren ahaleginekin laburragoak dira eta eramateko errazagoak dira, ez? Edo hori pentsatu nahi dut, bestela zerbait oso gaizki egiten ari gara. Baina nitzako garrantzitsua da hori, zerekin lotzen duzun bertsolaritza. Ez dakite, iaia 30 urte joan zara zu atzera, ez dakite 30 barru non egongo garen, bertzotan arituko tegaren, eskaren, nik ez dakite egia esan, neu ez dakite egongo nahi zen plazan, baina gustatuko litzaidak, bene-benetan, 80 urteko edo 70 urteko andra bat ikustea holtzan eta entzutea esateko daukan guztia. Ikusiko dugu, irauten dugun, ez dakit nik 30 urtera senyora edadeko bat izango naizia, ez dakit zer nahi izango dudan, plazan kantuan ibili edo Benidorrera joan hondartzan aerobik egitera, uste dut bizitzan lehentasunak beste modu batera markatzen direla. Baina jarraitzen badugu bertzotan, espero dut izatea, orain bezain libre sentitzen dugun guztia esateko. Bestela ez dauka zentzurik. Hori egiteari usten diodanean, agur plazak duintasun handiz. Bai gu eta bai plaza ere ez, nola aldatzen den ikusi beharko da. Ojala gu bezain libreak ez badira plazak eta herria. Kuriosidade gehiago sortzen dit benetan ikusteak plaza nola aldatuko den, ni nola aldatuko naizen baino ez. Etorri behar dira gauza berriak bertzotara, etorri behar dira pertsona mota berriak, izateko mota berriak, gogo berriak, askatasun berriak eta
plazak hori nola hartuko duen niretzat bada ikusteko badaukat kuriosidadea. Ni nun egongo naizen, ni zelan aldatuko naizen, ni bat bainoen naiz. Baina kolektiboa zelan aldatzen den ikusi nahiko nuke. Momentuz nahi baduzu jarraitu dezakegu hitz egiten asteburu honetako planez edo hurrengoko ez edo... Bai, arazori gabe. 30 urte barru zer egingo dugun, ez dago argi, baina orain erabaki dezakegu zer egin dezakegun tabernara joan edo. Hemen ez dugu kontatuko ez? Asteburuko plana. Gure kontura.